Guys, make sure your phones are on silent. Yeah, my phone's on airplane. That's probably a good idea, actually. Lauren. I'm just making sure it's not. Holy hell. Oh, sorry. Good thing I don't have a phone with me. Because it would go off now. That's why I just. Ooh, that's why I just turned it on silent. I don't have mine closed on. Egunon, muy buenos días a todos. Egunon guztioi, ongi etorri. Hasiko gara Lady Macbeth prentsaurrekoari. Lady Macbeth. Atal ofizialean proiektatzen den filma. Gurekin dugu areto honetan zuzendaria William Oldroyd eta antzezleak Cosmo Jarvis, Naomi Ackie eta Florence Pugh, eta ekoizlea Fort Conan O'Reilly. Hasiko gara, lehenengo galderarekin. Bai, egunon, galdetu nahi nioke zuzendariari, hor, badira plano batzuk, simetria handia dutenak, simetria perfektua dutenak. Esate baterako, sofa ateratzen den hori, lehen planoan, eta protagonista eserita. Galdetu nahi nuke, nola da horrelako eszena baten plangintza. Eta batzuetan ematen du pinturak direla, margolanak direla. Bai, eskerrik asko. Bai. Guk kontu handiz lan egin genduen kamera lanarekin eta bere logikare, bere mugimenduarekin. Ze kamarak isolamendua nahi genuen erakutsi kameraren bitartez eta nahi genuen erakutsi giro itxi hori. Eta gero investigatu ikertu egin genuen nola mugitu kamera ze puntuteraino eta pentsatu genuen erabilgarriagoa izango litzatekela erakustea Catherineen barne bizitza. Beraz, bera hasten denean pixka bat esnatzen eta mugitzen kamera berarekin doa. Beraz, kamera bere ikuspegiarekin lotuta dago. Eta komposizio formalari dagokionez, Jacqueline Abrahamsekin ere lan egin dut, diseinatzaile ekoizlearekin, eta William Hamashoirekin ere bai lan egin dut, Demieren eragina izan duena. Beraz, ez da kopia zuzena izan, baina eragina handia jaso duen. Kaixo. Zer gertatzen da aur horrekin? Catherinek izango duen aurrarekin, zerbait esan nahi duzu? Bueno, nik uste dut bizitza zoriontsua izango duela zer. Bueno, berbada, katuaren oso lagun egingo da, berbada aurra eta katua oso lagunak izango dira. Bai, nik uste dut haurdunaldi azkenean zama bat dela, horixe da esan behar dudana. Bueno, nik uste dut bere haurdunaldiak mantentzen duela borroka egiten amaieraraino, beraz Catherineen ikuspegitik esango nuke ez dela bere zama bat, ze horrek laguntzen dio aurrera egiten, baina bai, kontakizunean bai denak apurtu egiten du, eta etxe horretan gelditzen da, eta zaindu egin beharko du aurra. Beraz, uste dut hori dela, bai, ados nago. Urrengo galdera. Kaixo. Nik ulertu dudanezu antzerkitik zatoz, hau da zuen lehen filma antzerkiaren ondoren. Hitz egingo diguzu pixka bat zer den egokitzea, zer ezberdintasun dauden antzerkia eta zinemaren artean, eta zer esperientzia bizi izan duzun. Bai, egokitzapena Alex Birchek idatzi zuen lana, bera izan zen gidoilaria eta biok antzerkitik gatoz, beraz nire lehen filma izan zen, eta bere lehen gidoia ere, bai, gidoilarirena, beraz
Bai, jakin nahi genuen nola zen, ze kontuan hartu behar da antzerkiaren egokitzapena desberdina da. Eta zinema benetan irudiak dira, antzerkian hitzak eta zineman irudiak. Beraz, asko landu genuen gidoia. Eta produkzio fisikoari dagokionez niretzako diferentzia handiena denbora izan zen. Ze antzerki bat egiten da 4-5 astetan ensegu egiten duzu. Eta, bueno, gidoia hartu eta denok batera lan eginez antzezleekin, lan egin genuen jakiteko zertzen idazleak esan nahi zuena. Baina guk ez genuen hainbeste denbora izan. 10 egun izan genituen besterik ez filma egiten hasteko eta, bueno, uste dut antzezleek ere baiet esango dutela, 10 egun besterik ez genituen izan. Eta zinemagintzan ez dugu normalean entsegurako denbora izaten. Eta elkarrekin irakurri nuen gidoia, ideiak landu, identifikatu pertsonaiare bakoitzaren ezaugarriak, eta azkenean pertsonaien barruko bizitza hori sortu. Eta horrela gero juten ginen platora eta filmatzen genuen. Kaixo, galdera bat Catherine pertsonaia Florencek egiten duena. Hemen. Gustatuko litzaidake jakitea nola izan zen pertsonaiaren prestaketa lana uste duzuen hain pertsona hotza Catherine pertsonaia bezala hori denboraren poderioz garatzen da, pertsona horrela jaiotzen da, edo iraganaren bat sortu zenuten pertsonaia honen inguruan. Ea argituko didazuen. Nahi duzu zuk erantzun? Bueno, nik zerbait erantziko nuke, baina zu hasi mesedez. Bueno, erantzuteko nola garatu genuen pertsonaia? Bueno, bera liburuan agertzen da, novelan agertzen da, eleberrian. Eta Alesek egin zuena izan zen, Alizek sortu zuena zoragarria da. Ze liburua irakurtzen badezu, pertsonaia ez da asko marrazten. Eta lehenengo zatian benetan konturatu ginen Catherine zeintzen, eta Florencekinan egiterakoan gauza bat dago paperean dagoen pertsonaia, eta gero arnasa eman behar diozu pertsonaiari. Beraz, pertsonaia ez da hasten bukatzen den tokian. Nik uste dut esperantzaz hasten dela, pentsatuz, ezkontza egokia izango dela, gizona zarragoa da, baina ematen du, bueno, berak ezkonduta, uste du ama izango dela, emaztea izango dela, ezkontza gaua arte, lehenengo gaura arte, dena hortik gainbehera doa, bai, ados nago, nik uste dut Catherine etzela hiltzaile jaso, nik uste dut bihotz hotzekoa, etzela, baina gauzak horrela eramaten dute. Bera, hasten da neska xalo biziz betetako neska bat, uste du bera pozik dago, ezkondu egingo dela, emakume izango dela, virginitatea galduko duela, eta emakume bihurtuko dela. Eta lehenengo orduetan gertatzen dena, hori dena apurtu egiten dela, bere amets guztiak, eta ukatu egiten zaizkiola, emakumeak bilatzen dituen gauza denak, beraz, aukera izaten du harreman berri bat hasteko, eta azkenean berak maitasuna nahi du norbaitek ukitzea, eta estimatzea, eta norbaitek beharri izatea, eta norbaitek ere hori eman nahi diok, baina urrun egidoaz kontuak, eta ahalegindu egiten da dena egiten harreman hori salbatzeko. Eta baina ez dut uste pertsona hotza zenik hasiera, baizik eta bilakatu egiten dela hotza. Paul Kasmer naiz, Alemaniatik, eta nik galdetu nahi nuke, nik ere ez dut uste zer duzun bezala pertsona hotza zenik, baina amaieran pentsatzen du, ea biziko ote zen kontzientzia txarrarekin, kontzientzia txarra sentitzen duen egin duenagatik, hau da, historia horretan ze gaitasun sozialak jartzen ditut artean, eta zenbat dago bere nortasunaren partetik.
Bueno, nik uste dut kontzientziaren oso ondo ikusten dela Sebastianen kasuan. Ze Sebastianek ezin du jasan bere ekintzen ondorioak, eta oso garbi ikusten du, eta hori ere liburuan agertzen da. Hau da, askoz esplizitoagoa da liburua, ze kristotasunarekin lotuta dago liburua ere bai. Hau da, egin duenaren ondoren izango dituen ondorioak, eta filma honetan gizatasuna erakusten da gehiago, hau da, ezin duzu haur bat hil, eta gero utzi hori joaten, ezer gertatu ez baliz bezala. Nik egia esan ez dakit filman erantzuten den, ea berak nola biziko duen Katherinek egin duen ekintza hori, ea bizitza meraraino izango duen kontzientzia txarra egin duenagatik edo ez. Nik egia esan ez dakit. Bueno, berak ikusten duzu bakarrik momentu batean benetan harrituta dagoela. Mundu guztia alde egiten duenean orduan gelditzen da. Jota ikusten duena mundu guztia joan egin dela. Hau da, nola hartzen duen berak eta bere erantzuna da pertsona bat hiltzen duela. Baina azkenean ikusten dut Catherine dena desagertu egiten da joan egin dela eta nik uste dut konturatzen dela urrun iritsi dela. Diferentzia dago nola erantzuten duen batak eta besteak Catherinek eta Sebastianek. Bai, egunon, asko gustatu zait filma eta galdetu nahi nizuke ea filma edo hautatu duzuen gaia Macbethena oso erakargarria, maitatu delako Inglaterran, edo egokia iruditu ote zaien garrantzitsua dela gaur egun gertatzen ari den aldaketa gizartean, emakume eta gizonen artean, gai alde horretatik gai interesgarria. Yeah, it's coming through. Bai, entzuten ari gara. Bai, harrapatu dugu, eskerrik asko, harrapatu dugu galdera. Bai, nik uste oso importantea dela, hau ez dela Shakespearen antzerkilana Lady Macbeth, baizik eta eleberriarena eta Katharina du izena. Lady Macbeth da, ze gauza ikaragarriak egiten dituelako, horregatik du izena. Eta denok ez gaude ere ados horrekin, baina egin dugu, ez dugu hori egin Shakespearen publikoa erakartzeko, inondik inora ere. Inglaterra jendeak txikitatik ikasten du Shakespeare, eta askotan horrek egiten du, derrigorrezko da eskolan ikastea Shakespeare, horrek askotan jendea atzera botatzen du gero. Beraz, baina hautatu gendun Lady Macbeth, bi izenak ikusten dituzunean ulertzen duzu nola elkartzen diren, bai Catherinen pertsonaia eta Lady Macbethen irudia. Eta gizon eta emakumeen arteko gai hori, aipatu duzun hori, bueno, hau da drama erradikal bat, eta iraganean gertatzen dena errotiko drama bada, muturrekoa, eta iraganean gertatzen da, kokatzen da, eta horixe erakutsena izan dugu filman. Hurrengo galdera. Kaixo berriz ere. Jakin nahi nuke zerbait gehiago Sebastianen pertsonaiari buruz. Ze hasten da, gustatzen zaio jendea humilatzea eta hasieran gaitza hutsa da. Beraz, nola, ze pensatzen duzu horri buruz? Eta, bueno, hori zuzendariak erantzuteko eta antzezleak ere bai kaixo? Segurenez, hori gertatzen da. Berak egiten dituen gauza negatiboien maila aldatu egiten da. Askoz ere gauzako gorragoak egiten ditu. Ez da bakarrik hasierakoa, baizik eta gauza askoz ere latzagoak. Bai, guk filma egiten dugunean, Sebastian da oportunista bada. Hau da, berak
segurenez berak emakume gazte asko seduzitu ditu, eta aurkitzen dutenean, ies egiten du. Beraz, berak nahi du etxeko nagusia izan, eta azkenean lortzen du, iristen da nagusia izatera, baina historia beste modu batetan bukatu daiteke, oliteke, hau da, pozik egotea harreman horretan, baina hor erronka sortzen da, eta interesgarria da ikustea, ze puntutaraino egoera guztia gehiegi da beretzat. Hau da, Alexanderren hilketak egiten du, eramaten du, ez dago bat ere pozik gertatu denarekin, baina ezin ditu justifikatu gertatzen diren gauzak, eta Catherinek lagundu egiten dio justifikatzen, baina aur bat hiltzen duzunean oso kontu bestelakoa da. Eta hori ikusi egiten da, Sebastianek egiten duenaren ikusita, eta gainea ikusten da ze hitzak injustizia edo zer sentitzen du, hau da, pertsonengan egiten duzun injustizia hori lortu nahi duzunean, lortu nahi duzuna. Eta ez dirudi injustizia direnik egiten duzunean, baina hemen Izuznarek esan duen bezala batzuk unibertsalki bai dira injustiziak. Eta ezin dira, berbada, etzera momentuan konturatzen egiten ari zaren justizia horretaz, edo ze larria den egiten ari zarena. Berbada, hasieran egiten duzu, baina gero galdu egiten zeran lortu nahi duzun joko horretan. Hurrengo galdera, mesedez? Ez dago galdera gehiagorik? Bueno, eskerrik asko, hemen egoteagatik.